Esaten dute ez dagoela zorionik tragediarik gabe. Txanpon beraren bi aldeak dira, aurkia eta ifrentzua, eta hala da zaindailikoa ere. Kondaira zar batek dioenez, zandailiko askako uraren laztanak nahiko omen dira emearen ugalkortasuna loratzeko. Mendeetan iraunduen sinesmena da, zientziatik harago doana. Batek daki zein den arrazoia, inguruko leizeetatik iragazitako uraren bereizkortasuna izan daiteko horietako bat. Edo, nork daki, Santei Buliaren miraria. Baina, haurdun geratzeko zailtasunak zituzten ehunka emakume bertaratu dira urteetan zehar. Mirariak gauzatzen diren tokia baita, toki santua. Zoriontasunaren iturria. Mitoaren sorlekua. Baina Zaindaili ez da beti erregu baikorren otoileku izan. Bertan dute kokaleku garai ilunagoak, garratzagoak bizi izan zituztenen andre bizipenak ere. Goseteak, gerrateak, bakardadeak. Ernalkortasunaren fruituari bizkarra eman ziotenen istorioak. Baina bertan itota geratu zinenen arimak putzuan iraun dute gaur artean. Etorkizun oparago batean, beste emakume batzuen gorputzetatik berriro jaiotzeko.